Legebiltzarrean, maiatzaren 3an, PP, PNV eta PSE-ko bozkekin aurrera atera zen proposamena ez da betetzen ari. Badira, 3 aste bilera bat eskatu genuela eta Bizkaiko delegaritzatik eta Hezkuntza Sailburu ordetzatik gezurra badirudi ere biharko eman digute hitzordua. Hau, lotsa. Bestaldetik, Barakaldoko alkate Andrea atera da esanez, Minaseko egoitza Eusko Jaurlaritzaren eskutan uzten duela, antza gu bertan sartzeko helburuarekin. Barakaldoko PSE-ko kideek PNV-koei leporatzen diete afera hau ez dutela burutu egin behar zen moduan. Besteek aldiz kontrakoa diote. Azken finean, beraien artean dena zikintzen eta gu erdian. Kristau Eskola barruan dauden Karitate Alaba kongregazioak arrazoirik gabe bere jarduna alde batera ustea erabaki du. Hau, axolagabekeria. Hasiera batean arazoa ekonomikoa zela ematen bazuen ere, klaseak amaitzeko hilabete bat falta dalarik ezetz esan digute, naiz eta eraikinarena konpondu beraiek ez dutela gurekin jarraitu nahi. Aldiz, hau ezen legebiltzarkide batzuen ahotik gure belarrietara heldu zena. Maiatzaren 3an Hezkuntza Batzordeko agerraldia ikusi aldugu berriro entzuteko PP-ko kide baten hitzak. Kristau Eskola eta Karitate Alabekin hitz egin zuen eta beraiek prezeuden gurekin jarraitzeko. Azken hau Karitate Alabek eta Kristau Eskolak ukatzen dute. Hemen norbait gezurretan ari da eta bide batez familia eta langile guztien itxaropenekin jolasten. Baina zer da hau? Uste duzu ez dakigula zuen interes politikoetarako erabiliak izaten ari garela? Pentsatu duzue Barakaldon bozketan izan duzuen distantzia txikiak guk ordaindu behar dugula? Legebiltzarrean eskutik joan zarete, Barakaldon etengabeko liskarretan zuen artean, baina lekubietan itxuragabekeria nagusi. Ikuskizun honetan benetan lotzagarria ematen ari zareten irudia, eta benetan arduragabekeria gu ikusten ari garena. Pertsonak garela ahaztu duzue, eta zuen interes politikoei eman diezue lentasuna, hau iruzurra. Ez dugu ahaztu behar hemen ikastetxe bat itxi aldala, 39 langile kalera eta 350 ikasle eta familia beraien hezkuntza proiektu gabe geratu aldirela. Familiak eta langileak duintasun handiz heldu gara honaino, gure borroka eredugarria izaten ari da eta honetaz oso harro gaude. Ezin dugu gauza bera pentsatu egoera honetara ekarri gaitu zuenei buruz. Eta honen ostean ozen jarraituko dugu esaten, La Milagrosa aurrera.